Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Arren eskatzen dizugu jauna, zure sarbitzariok gorputz eta harimako osasuna izan dezagula. Eta Maria Virginaren bitartez mundu hontako tristura guztietatik atera eta zeruko zoriona senti dezagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik, egun haietan, Judeatik Antiokiara jaitsi ziren batzuk, hango senideei irakaspen hau ematen hasi ziren. Moisesen gandiko usadioaren arabera erdaintzen ezpazerate, ez zaitezteke salbatu. Hori zela eta iskanbila sortu zen, eta Paulok eta Bernabek eztabaida gogorra izan zuten haiekin. Orduan Paulo, Bernabe eta beste batzuk Jerusalenera igo zitezela erabaki zuten, apostolu eta arduradunekin auzi hori argitzera. Antiokiako Eliza elkarteak biderako beharrezkoak eman zizkien. Fenizian eta Samarian zehar igarotzean, gentilek ere konbertitzen ari zirela jakinarazi zieten senideei, guztiei poz handia emanez. Jerusalenera heldu zirenean, Eliza elkarteak, apostoluek eta arduradunek harrera ona egin zieten, eta jainkoak haien bidez egindako guztiaren berri eman zieten haiek. Baina sinistedun egindako fariseuen alderdiko batzuk atera ziren esanez. Gentilak ere erdaindu egin behar zirela eta Moisesen legea betetzera behartu. Orduan apostoluak eta arduradunak arazo hau aztertzeko elkartu ziren. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bertan dago jauna, zintzoki deitzen duten guztien gandik. Jauna bihotz ez dizkizut eskerrak emango, nire hitzak entzun dituzulako, eresi egingo dizut aingeruen aurrean, auspezuko nahi zure jauretxe santuan. Bertan dago jauna, zintzoki deitzen duten guztien gandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikasleei, ni naiz egiazko mahatsondoa, eta nire aita da nekazaria. Nigan fruiturik ematen ez duen haiena inausi egiten du aitak, eta fruitua ematen duena garbitu eta inausi fruitu gehiago eman dezan. Zuek garbi zaitezte dagoeneko, nik adierazi dizuedan hitzari esker. Zaudete nigan, ni zuengan bezala. Haienak berez mahatsondoan ez badago, fruiturik eman ez dezaken bezala, ez da zuek ere nigan ez bazaudete. Ni naiz mahatsondoa, eta zuek haienak norbait nigan badago, ni harengan bezala, horrek fruitu asko ematen du. Ni gabe ezin duzue eta ezer egin. Nigan ez dagoena kanpora botatzen dute. Ebaki eta ihartzen den haiena bezala. Gero, jaso, sutara bota eta erre egiten dute. Nigan bazaudete, eta nire hitzak zuengan baldin badaude, eskatu nahi duzuena eta izango duzue. Honetan azaltzen da nire aitaren aintza. Zuek
nire ikasle izanik fruitu asko ematean. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan Elizak batez ere Fatimako Ama Birjina du gogoan, maiatzaren 13 egun hortan, Kobade hirian, Fatiman, Portugalen, Lisboatik nahiko gertu, esan daiteke, Ama Birjina 3 hartzaitxori agertu zitzaielako. Historian zehar askotan egondu dira, aparizioen, agerraldien istorioak. Eta Eliza, agerraldien aurrean, aparizioen aurrean, beti oso zuhur jokatzen saiatu da, prudentzia handiz. Eta oso kasu gutxitan, aiatu da aparizioiek aprobatzera. Hau da, onartzera, ontzat ematera. Ez du inor behartzen hortan sinistera. Ez da, nahita nahiezkoa denik hortan sinistea, baino Elizak bere aprobazioarekin, bere onarpenarekin adierazten du bere ustez benetakoak direla. Halako garantia bat bezala erakutsi nahi du Elizak holako kasu batzuetan. Eta oso gutxi dira aprobazio hori daukatenak. Dozena eskas bat historia osoan, hau da, 2000 urtetan mundu osoan dozenatxo bat kasu daude Elizak aprobatu izan dituenak. Halako aprobazio, halako garantia bere uste ona adierazi duen. Eta horietako bat dugu Fatimako Ama Birjina. Beste bat, guretzako Euskal Herritik oso gertu dagoelako Lurdeskoa, baita ere, hala da. Fatimako kasuan Elizak hasierako zailtasun batzuk izan zituen, baino gero azkenerako aprobatu egin zuen, beti hasieran zaila da. Eta Elizak nahiago izaten du prudentziaz ez aprobatzea, dudak baldin baditu, aprobatzea eta hankasartzea baino. Esan genezake, aparizio batek Jesusek egindako errebelazioari, jangoikoaren hitzari, ez dio ezer gehiago, ezer berririk enasten. Horregatik, beti arriskua da, holako bat, aprobatzea. Baina Elizak, kasu gutxi batzuetan, halako garantia bezala ikusi du, eta aprobazio eman die. Gaurkoa, ospatzen ari geran hau bezala Fatimako Ama Birjina. Hain zuzen ere, 1917 urtean agertu zitzaien, hartzaitxo haiei, eta oso garai zailak ziren, Europako edo munduko lehen gerra, eta izugarrizko hildako piloa eragin zituen gerra izan duzan. Eta garai hortan agertu zitzaien Ama Birjina 3 hartzaitxo hoiei, erakutsi izalde batetik, jangoikoak oso bereziki maite dituela umilak, pertsona sentziloak, hartzai gaztetxo batzuk ziren, halako zea berezirik ez zeukatenak, eta haiei agertu zitzaien Ama Birjina. Eta halako mezu batzuk eman zizkien, gero 2 segitu ziren, Frantzisko eta Jazinta, eta bestea Luzia bizirik egondu zen, oso berandu arte, moja sartu zen eta oso berandu arte. Horre 3 sekretu egondu ziren, azkenekoa berak idatzita utzi, eta oindala urte batzuk Juan Pablo bigarrena itasutu zelarik irakurri egin zuten, eta holako zea batzuk badaude Fatimako Ama Birjinaren inguruan, baina batez ere, eta hori da guk ikasi behar deguna, gure konfiantza goian jartzea. Jangoikoarengan, berarengandik datorkigula salbazioa. Mundu hontako gora beretan, egia da, sufritu dezakegula, gaizki pasatu dezakegula, baino ez gerala ondoratu behar edo eskatu behar diogula jangoikoari ez usteko sekulan mundu hontako gauzetan ondoratzen. Beti berarengan daukagun itxaropen horrek indarra eman dezaigula aurrera segitzeko. Eta gaurkoan ere, Euskal Herrian beste santu bat gogoan hartzen dugu. San Michel Garikoitz, iparraldekoa, berez maiatzaren 14ean hil zen, baina bihar beste San Matias apostolua dugu, eta horregatik San Michel Garikoitz gaurkoan ospatzen dugu. Gogoan izan da, euskaldun bat, iparraldekoa, Baxenafarrekoa, Donosti Ibarren jaioa, eta hain zuzen ere, apez bezala hasi zen, eta apez bezala hil ere bai,
baino batez ere fundatu zituen betarramitak. Betarramen kobazuro batzuk badaude, Lurdestik oso gertu dago, eta kongregazio bat sortu zuen. Garai zailak tokatu zitzaizkion baita ere, Frantziko Revoluzioan garaiak zailtasun handiak eduki zituen, baino eutsi zion eta batez ere eduki zuen halako su bat bihotzean. Jesusen maitasuna eta berri ona denei eramateko. Inor ez zedila gelditu ebangelioa eta Jaungoikoaren arrukia ezagutzen ez zituenik. Guk ere eskatzen diogu, gure San Micheli, iparraldeko euskaldun honi, guri ere eman dezaigula bihotzean irrika hori, desi hori, edo behintzat hortatik pixka bat eman dezaigula. Eta egingo ditugu orain gure eskariak. Gaurko egun honetan, Ama Birjinarengana jo, berari laguntza eskatuko diogu, batez ere pandemiotatik ateratzeko, aurrera segitzeko, bere bitartekaritza, bere babesa, bere indarra, bere amatasun espiritual hori kristau guztiok senti dezagula bihotzetik. Hoiz eskatzen diogu Ama Birjinari. Ama maite Maria, egi gozu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan, Jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Zure semearen maitasun eta grazia senti ditzagula, zure Ama Birjinak baita ere sentitu zituen bezala, eta berak libra gaitzala gure pekatuetatik, eta gure eskaintza zure gogoko egin dezala. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jaungoiko gure Jaunari, egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti. Zuri eskerrak ematea Jauna, aita guztiz, santu, Jaungoiko alguztidun betiereko horri. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak. Bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusia gertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospetaintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien Jainko Jauna. Osanna, osanna, osanna zeru goienetan, bedeinkatua Jaunaren izenean datorrena. Osanna, osanna, osanna zeru goienetan. Santu zera bai Jauna eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada. Ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure Jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen.
Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizarturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, ogi ardo hauek hartzean, zure eriotza degua itortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zurea kospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Una hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jauna, sakramentu hauek hartzean, zure errukia eskatzen dizugu.
eta Fatimako Ama Birjinaren eguna ospatu dugunok eskatzen dizugu berak zerbitu zizun bezala guk ere hala egin dezagula Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen, jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guzialdunak aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean. Eskerrak jangoikoari. Maiatzak amairu kobadeiria, zerutik jetsi da Andre Maria. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, sortzez garbia.